egiten da. Simplen artean, transesperitu egiten da. Orduan, gogoratu. Makina baten ezaugarriak. Osagai batzuk dauzkagu egituratuta, antolatuta, osagai hauen artean energia eraldatu egiten da, energia eraldatzerakoan zerbait egiten da, lan bat egiten da, lana egiten dela esaten da, eta hori da zerbait egitea, eta egiten da lan bat zerbaitetarako funtzio bat betetzeko. Eta hori da makina bat. Makina mota asko dauzkago, batzutan airearekin ibiltzen dira makinak, makina pneumatikoak dira, beste batzuk, poleak eta engranajeak erabiltzen dira, eta horiek dira mekanikoak. Beste kasu batzuetan, ura erabiltzen da, hidraulikoak dira, elektrikoak ere badauzkagu, atxean piloa dauzkagu elektrikoak. Eta batzuetan, finkoak dira, mugitzen ez dianak, eta beste batzuetan, garraiorako, lokomotorak edo abioiak edo bizikletak erabiltzen dira. Badauzkagu garraiorako, mugikorrak direnak edo mugitzen ez direnak. Eta gero, beste zelkapen importantea da, osagai bakarrez osatuta balin badago makina, izango litzateke makina bakuna edo sinplea, eta osagai bat baino gehiago osatuta balin badago makina, makina komposatua edo konplexua izango litzateke. Zein da makinarik garrantzitsuenetako bat? Palanka bat da. Makinarik garrantzitsuena. Palanka batean zer egiten dugu? Indarra. Indarra da, palanka batean daukagun gauzarik importantea. Eta guk indarra eginez, eragin garrantzitsu bat lortu dezakegu. Palankaren klabea da indarra. Zertarako egiten dugu indarra? Erresistentzia bat gainditzeko. Erresistentzia bat gainditu egiten dugu. Eta orduan, fulkroa edo heldulekoa behar du palanka batek. Fulkroa edo euskarri bat. Orduan, fulkroa, hau L bat izan beharko luke, fulkroa, hemen daukazuk idatzita, fulkroa edo euskarri bat behar du palanka batek. Horren guk palanka batekin lor dezakegu. Guk agatxo bat behar dugu, guk indar batekin behar dugu, zerbait altxatzeko, eta zerbait altxatzeko behar dugu fulkro bat. Fulkrori gabe ez daukagu palankari. Horren fulkroa hau izango litzateke, hau erresistentzia, altxatu nahi dugun gorputza, eta hau indarra, guk egin nahi dugun indarra. Eta hau dira makina simple garrantzitsua. Etxean zeintzuk dira, joten bazarete zuen etxeko sukaldera, gogoratuko ikusiko dezute, palankan oinarritutako makina asko dauzkazutela. Adibidez, botellaren tapa, irikitzeko tresna, hor palanka egiten dezute, edo intxaurrak apurtzekoa palanka egiten dezute, edo guraizeak palanka egiten dezute, edo arropa zintzilikatzeko matxardak etxean dauzkazute zuet makina simple asko, palanka asko. Orduan hemen dauzkazute jarrita hiru osagaiak. Guk indarra egiten dugu, potentzia deitzen zaio, erresistentzia bat daukagu, eta fulkroa edo euste puntua daukagu. Palankaren hiru osagai funtsezkoak. Hemen daukazute, gauza bera beruta. Eta beti palanka bat daukagu guk barra edo agatxo batean zerbait egiten dugunean. Zer gertatzen da palankekin? Lehen hor jolasaren adibidean gertatzen dena guk indarra egiten dugu, potentzia bat egiten dugu, fulkroarekiko distantzia batetara. Orduan, biekin jokatzen da askotan efektua lortzeko. Adibidez, guk etxeetan daukagu atea. Hau da, atea. Eta ateari jartzen diogu manila bat. Eta ateari manila bat irekitzeko edo krisketa bat jartzen diogu albo batean. Eta beste alboan daukagu bisagara. Zergatik manila jartzen dugu hemen iskinan eta ez dugu manila jartzen erdian? Eraginarekiko indarraz gain distantzia honek daukalako zerikusia. Gero eta handiagoa balin bada distantzia hau, efektua eragina, makinaren eragina handiagoa da. Orduan, kasu honetan, palanka egiten dugu, fulkroa daukagu, erresistentzia da atearen masa, eta guk egiten dugu indar bat. Orduan, indarra bider distantzia, da efektua.
Nola lortzen dugu efektu handiagoa? Ba, manila jarrita kontrako iskinean, bisagraren bestaldean horregatikan jartzen da manila. Manila erdien egongo baliz, ba, gehiago kostatuko litzateke atea irekitzea. Orduan hori da, nolabait palanken artean ba, gertatzen den eragina lortzeko iskina baten jartzen da. Lehenengo mailakoak ikusi ditugu, lehenengo mailakoa da klasikoa, hau da lehenengo mailakoa, erdian dagoenean fulkroa, eta hemen egiten dugunean potentzia, baina badaude beste batzuk bigarren mailakoak direnak. Oran, bigarren mailakoaren kasuan egiten dena da, erresistentzia baitere dago albo batean, erresistentzia dago erdian, barkatu, erresistentzia dago erdian, eta fulkroa dago iskina batean. Oran, egiten dena da, erresistentzia eta fulkroa aldatu. Hemen fulkroa dago erdian, kolumbioen kasuan, eta beste kasu honetan erresistentzia dago erdian. Hau izan daiteke adibidez, ba, erosketak egiteko orgatxo edo karrotxo baten kasuan. Fulkroa, kurpila iskina baten dago, eta erdian daukagu ba, guk karroa betetzeko erabiltzen duguna. Dugu beste aldetikan egiten dugu ba, indarra. Edo eskolara eramateko ba, erabiltzen dugunean ba, ba, motxila bat. Orduan hau da, ba, kaso bat bigarren mailako palankarena. Beste bigarren mailako palanka intxaurrak apurtzeko tresna. Intxaurrak apurtzeko tresna fulkro dago iskina batean eta guk intxaurra jartzen dugu erdian. Orduan erdian dugu erresistentzia intxaurra eta guk iskina batetik egiten dugu indarra. Da karroaren edo orgatxoaren badibide berdina. Eta hirugarren mailako palankak dira ba, beste palanka batzuk, ba, pintza batzuekin ba, gertatzen dena. Baina kasu honetan guk indarra potentzia egiten dugu erdian. Erresistentzia daukagu iskina batean eta fulkora daukagu albo batean. Orduan pintzekin ba, gertatzen den adibidea da. Edo arrantza egiten dugunean. Arrantza egiten dugunean, arrainak egiten digu erresistentzia, guk potentzia ba, erdian egiten dugu, kainabera erditikan heltzen dugu, eta kainabera finko mantentzeko daukagu fulkro bat balbo batean. Horren hau dira, ba, hirugarren mailako palankak. Testu liburuetan, badibidez hemen hirugarren mailan, dauzkazute badibide batzuk, aurreko saioan landu genituen, ba, zeintzuk izan daitezkeen badibide txauek, ba, makinak lantzerakoan, ba, goitibera bat, makina komplexu bat da. Hemen dauzkazute makina sinpleak. Makina sinpleetan daukagu plano inklinatua. Plano inklinatua daukagu makina sinpleetan. Palankak eta poleak dauzkagu. Ba dauzkagu makina sinple gehiago. Ba, tornua adibidez beste makina sinple bada. Edo ziri bat. Ziri batekin ere guk eragin bat lortu egiten dugu. Beraz, ziri batekin edo tornuarekin dauzkagu ba, beste makina simple batzuk. Engranajeak ere izango lirateke ba, beste makina batzuk ba hor dauzkagunak. Orduan kasu honetan normalean lehen hezkuntzako hirugarren mailan lantzen dira plano inklinatua palanka eta polea. Historiare uztartu egiten da makinekin, hor daukazute historia eta gero erabilpena. Ba, errota baten kasuan edo beste edozein makina baten kasuan, ba, kasu guztietan daukagu beti energiaren eraldaketa bat. Ba, hemen adibidez haizearen kasuan. Ba, energia eolikoa, mugimendua, ba, eolikoa beti zinetikoa da, haizea mugitu egiten da, bueno, eguzkiak egiten, sortarazten du hori, eguzkiak airea mugitu arazi eta aireak egiten duena da, ba, errota mugitu eta errotak honek ba, garia ba, xehetu egiten du. Beti makinak zerbaitetarako. Makina elektrikoak ba, Martera bidaltzen badugu, ba, plaka solar batekin, ba, Marten ba, ibiliko da alako ba, makina bat. Edo etxean dauzkagun makina ba, elektrikoak. Horren hori da, hirugarren mailan dauzkagunak makinak finkoak edo mugikorrak. Hemen mugikorrak dauzkazute, ba, untzi bat edo tren bat. Eta hauek dira, ba LH-en dauden jarduera batzuk. Beste bat, hemen daukazute bat, balantza bat egiteko, ba hemen daukazute adibide posible bat, bat nola egin daiteken balantzatxo bat. Orduan kasu honetan balantza izango litzateke palanka bat. Hemen fulkroa daukagu erresistentzia bat eta daukagu potentzia batek potentzia egiten du eta besteak erresistentzia egiten du.
Horren kasu honetan palankaren adibidea izango litzateke. Palanka ba makina sinplea. Orduan no, egin daiteke. Historia berriz testu liburuan eta gero historiaz gain ba pixka bat ba makina mota ezberdinak, ba teknologia berrietan ba erabiltzen diren ba makina ba ezberdinak. Eta gero, hau hirugarren mailan dagoela daude, eta gero laugarren mailarako adibide batzuk uste dut hemen ondoren agertzen direla, makinen ondoren, ez hau ere Santillana da, LH3, Santillanako LH3 da, eta nire ba, makinen adibide batzuk, ba, adibidez palanka egiten, palankaren kaso badaukazute hemen, hemen garraiorako makina bat, ba, kasu honetan gasolinarekin, energia eraldatu egiten da. Orduan, energia eta makinak dira bi gai, ba, beti lehendabizi energia landu beharra dago gero makinak lantzeko. Mailuarekin ere egiten dugu guk lan bat, funtzio bat betetzen dugu, kanpaiarekin ba, soinua lortzen dugu, bueno, hemen dauzkazute adibide asko eta asko. Ba, polea, plano inklinatua eta palanka. Eta palankaren kasuan alikateak eta gureizteak, ba, lehenengo mailako palanka. Hemen ere irudian beti lehenengo mailako palanka. Daukazute. Baina, bigarren mailako palankak eta hirugarren mailako ere badaude. Hemen engranajeak daukazute, energia nola eraldatzen den engranaje hauetan. Eta gero, adibide makina konplexu bezala, bizikleta bat. Bizikleta bat makina konplexua da, makina honetan dauzkagulako ba, osagai ezberdinak. Hori da bizikleta bat.